Kaixo, egunon guztioi, eskerrik asko Gladys del Estal sariaren 3. edizioaren aurkezpenera etortzeagatik. Sari honen helburua ingurune digitalean lanean ari diren emakume gazte euskaldunak saritzea da, erreferenteak sortuz eta beraien lana sustatuz. Ekintza hauek ezinbestekoak dira emakumeek zientzia eta teknologiari lotutako lan eta jakintza esparruetan duten presentzia txikiari buelta emateko eta berdintasunean aurrera egiteko. Oraindik ere gure gizartean aurreiritziak eta arau sozialak mugarri baitira. Neska eta emakumeen garapen osoan. Lan merkatuak geroz eta gehiago eskatzen ditu STEM ikasketak dituzten perfilak eta honek eragin zuzena izango du bere etorkizunean eta ongizatean. Emakumeak STEM alorretan parte hartzera bultzatu behar ditugu, protagonista izan behar dira. Eta hemen nerekin batera dauzkat Lorea Arakistain, .euseko marketing zuzendaria, Olatz Arbelaitz, EHUko informatikako fakultateko berdintasun batzordeko kidea, eta Miren Elgarresta, Emakundeko zuzendaria. Iker Rusobiagere hemen gurekin daukagu. Bale, eskerrik asko eta hitza Loreari pasatuko diot. Egunon guztioi, .eusen izenean, ezer baino lehen eskerrik asko. Orain, berri hasiko naiz. .eusen izenean, ezer baino lehen eskerrak emaniko nizkieke, Gipuzkoako Foru Aldundiari hasiera-hasieratik proiektuan bide lagun izateagatik eta lan ildo honetan sinisteagatik, Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultateari eta berdintasun zuzendaritzari elkarlana plazerrutza delako, eta Danobat grupi ere bide lagun izateagatik, eta aurten bereziki emakunderi 3. edizio honetan eta luzerako izan dadila proiektuarekin bat egiteagatik. Aurten zerbait azpimarratzekotan Gladys sariaren kontsolidazioa eta errotzea aipatuko genituzke. Gladys saria gaztea da, 3. edizioa du hau, baina badira adierazleak sinisteko bide honetik ari garela. 3. edizio hau handiagoa da, handiagoa elkarlana handiagoa delako, eta sari honen bueltan elkartu garen erakundeak elkartu izanak badu esan nahi bat. Gladys sariaren bueltan batzen garenok kezkak eta helburuak partekatzen ditugu. Kezkatzen gaitu transformazio digitalaren garaian emakumeak prozesu horren parte ez izateak. Gizarteak erronka handiak dauzka gaur egun eta erronka horietako askori teknologiari erantzuten ari gatzaizkio eta industria teknologiko hori maila globalean ez ezik Euskal Herrian ere garrantzitsua da. Eta estrategikoa da bertatik eta bertarako eragitea. Nekez lortuko dugu gizarte parekideago bat teknologiaren arloko genero arrakala gainditzen ez badugu. Hori horrela, Gladys sariak ingurune digitaleko edozein arlotan lan egiten duten 40 urte arteko emakume euskaldun gazteak bilatzen ditu, helburu hauekin, emakume hauen lana aitortzea, haien ibilbidea saritzea, proiekzioa sustatzea eta erreferenteak sortzea. 3. edizio hau kualitatiboki handiagoa dela esan dugu, baina kuantitatiboki ere handiagoa izango da, edizio honetako dirusaria handiagoa izango baita. Irabazleak 4.000 euro jasoko ditu, iaz baino 1.000 euro gehiago, eta bada pozik egoteko motiboa hau ere. Hautagaitzak aurkezteko epea dagoeneko irekita dago, eta ekainaren 20 arte aurkeztu daitezke hautagaitzak. Hautagaiek haien buruak aurkeztu ditzakete lehiaketara, baina 3. batek ere hautagaitza aurkeztea posibla da. Oinarri guztiak gladysaria.eus webunean daude argitaratuta. Nahiko ohikoa izan daiteke nazioarteko punta-puntako profesionalak errekonizitzea, hauei ikusgarritasuna ematea, baina bertako emakumeak ere behar ditugu. Punta-puntakoak eta ez horren puntakoak. Arlo teknologikoan lekua duten era guztietako emakumeek. STEM alorretan profil ugari daude, sektorean aritzen diren profesionalak askotarakoa dira eta Gladys sarira ere aurkezten direnak horrelakoak dira eta horrelakoak espero ditugu. Emakume hori guztia gonbidatu nahi ditugu aurkeztera eta deialdi berezia egin nahi dugu enpresei zuzenduta, zentro teknologikoei, erakundeei, haien egituretan dituzten emakumeak balioan jar ditzaten eta haien hautagaitzak aurkez ditzaten. En esta tercera edición me gustaría subrayar la consolidación de Gladys Saria,
un premio que se hace grande gracias a la colaboración de todas las entidades implicadas, este año además con la participación de Emakunde, y entidades que compartimos la preocupación por la brecha de género en el entorno tecnológico. Este año además esa dimensión se traslada también al premio y la premiada, la ganadora de Gladys Aria de esta tercera edición, recibirá un premio de 4.000 euros, que son 1.000 euros más que en las ediciones anteriores. Eskerrik asko. Kaixo, eskerrik asko Nerea, eskerrik asko Lorea, eskerrik asko Miren, ez? Informatika fakultateko kideontzat, pozgarria da hemen egotea zuekin batera Gladys Ariaren 3. ekitaldi hau aurkezten, ez? Izan ere, uste baitugu, sari hau importantea dela, ez bakarrik guretzat, baizik eta, ez? Hemen behin baino gehiagotan dagoeneko adierazidan bezala, Euskal jendarte osoarentzat, ez? Egia da, informatika fakultatean, segurazki, ez, alor teknologikoan dagoen arrakala hori, ez, genero arrakala hori, bereziki pairatzen dugula. Urteak daramazkigu gure ikasleen artean emakumezkoen tasa 15%tik igotzeko zailtasunekin, eta horrek guri eragiten digu, baina ez guri bakarrik, ez? Horrek eragiten dio gizarte osoari. Izan ere, horrek baldintzatzen baitu gero esparru digitalean lanean arituko diren emakume hoien kopurua, eta beraz, emakume horiek egin dezaketen ekarpena galtzen du gizarte osoak. Gizartea galtzen du emakumeek egin dezaketen ekarpena, eta emakumeek ere, galtzen dute gaur egun hain bogan dauden ogibide hauetarako sarbidea edukitzeko aukera, ez? Orduan, uste dugu, horrelako sariketa batek horrei guztiari babes bat ematen diola, ez? Gladys Ariaren helburua erreferenteak sortzea da beste batzuen artean, ez? Eta zergatik, zergatik pentsa dezakegu hau baliagarri izan leikela edo honek aldaketa lagundu dezakela. Ez dakigu zergatik aldatu dan informatikan dauden emakume kopurua, ez? Izan ere, ikasketa hauek hasi zirenean bazeuden emakume desente, bazeuden baina sinistuta gaude estereotipoek zer esan handia dutela hortan, eta guk geuk errezago proiektatzen dugula gure burua, bertan gure antzekoak diran pertsonak ikusten baldin baditugu. Orduan, gure antzeko erreferenteak sortzea uste dugu garrantzitsua dela hortarako, ez? Lehenengo erreferentea izan litzeke Gladys del Estal bera, ez? Eta puntu eus eta informatika fakultateak sari hau sortzea pentsatu genunean, argi uki genuen, bere izena eramen bertzula sariak, zergatik. Horregatik ezaguna izan ez arren, Gladys bera informatikaria zen. Informatika fakultatean ikasi zuen, 3. promozioko ikaslea zen, ez? Bakigu ekologista izateagatik, gau eskolatan helduen alfabetatzean lan egiteagatik, eta beste gauza batzungatik ezagunagoa zela, ez? Baina tuteran hil zutenean, bera lan egiten zuen, hemen inguruan genuen ordenagailurik handiena programatzen, ez? Beraz, horrek adierazten digu informatikarioen profilak anitzak direla, ez? Eta Gladys izan zitekeen lehenengo erreferentea. Kasu honetan, 3. ekitaldira gatoz, eta aurreko 2 ekitaldiek ere erakutsi digute, ez? Oso profil anitzak daudela, ez? Esparru digitalean lan egiten duten emakumeen oso profil anitza daudela. Izan ere, aurreko 2 ekitalditan 20 emakumetik gora aurkeztu zaizkigu eta epaimailekoek adierazi duten ez profil anitzekoak, eta 2 irabazleek ere justu hoxe adierazten digute, ez? 2 irabazle izan ditugu, esango nukenik oso profil desberdinekoak, ez? Lehenengoa, Ane Iturtza eta Agirrek Microsoften lan egiten du, ez? Enpresa munduan, gazteagoa, eta bigarrenak aldiz, ez? Olatz Pérez de Viñas Pérez Garraldak
EHUko informatika fakultatean lan egiten du, irakasle izateaz gain, hizkuntzalaritza konputazionalean ikertzen du, medikutzarekin harremana duen hizkuntzan egin zuen tesia, genero alborapenaren gaian interesa daukaz, oso profil anitzak, ez? Eta nik uste dut, neska gazte desberdinei iritsi dakizkieken profilak izan daitezkela, ez? Eta, espero dugu aurten 3. ekitaldi honetan, beste profil desberdin bat gehitu ahal izatea horri. Besterik gabe, alboan, ez? Proiektu honetan alboan ditugun guztiei eskerrak emanez, eta olatzen bideoari sarrera emanez, ez? Zue guztiok, olatz azkeneko irabazlea hobeto ezagutu dezazuen, ez? Gutxi nahi nuke nire parte hartzea hemen. Ni informatikaria naiz, eta erabakia ikasketen inguruan oso gaztetan hartu nuen 14 urte bat nitula, erabaki nuen informatika ikasten nuen. Ez neukan ideiarik zertzen, niri ordenagailu gustatzen zitzaizkidan, ez gehiegi, ez pentsa horregoten nintzen jolasten, ez kalea gehiago gustatzen zitzaidan, baina, lan mundurako ikusten nuen, ni ordenagailukin ondo. Eta laxe, buru gogorkeriaz, informatika ikasketak abiatu nituen unibertsitatean, lehenengo urte bat Gasteizen, baina ikasketak gaztelania zien eta enintzan oso ondo moldatzen, eta erakin, etxetik juteko ere aukera bat zan, Gasteiztarra nahi zenez, Donostira jun, gurasokin ez dira, venga, segi. Eta hemen jai ikasketak euskeraz, eta hasieran egin nuen ingenieritza teknikoa, eta gradu amaierako lana egiteko isa taldearekin hasi nintzen lanean, hizkuntzaren prozesamenduko gauzak egiten eta asko gustatu zitzaidan. Eta orduan erabaki nuen, goi mailako ingenieritza ere egitea, isa taldearekin jarraitu nuen lankidetzan, Erasmusen jo nintzen urte betez Eskoziara, oso urte ona, eta gero masterra, hizkuntzaren azterketa eta prozesamentukoa egin nuen, eta horre aukera auki nuen doktoretza egiteko beka bati esker, eta holaxe lortu nuen doktoretza bukatzea. Nire lanbidea informatika izan da ere, irakasle bezala egiten dut lan informatika fakultatean, hemen Donostian, EHUn. Eta, irakasle izateaz gain, ikertu ere egiten dugu fakultatean. Irakasle hori ere eskatzen zaigu, eta hori da ere asko gustatzen zean, ez? Ez dela ogibide finko bat, gauza asko elkartzen direlako, klasak eman barria, ikertu ere ikertzezu, gainera, nahi ezun gai ezberdinetan ere, ematekizu aukera. Azkeneko urtetan, itzulpen automatikoko gauzetan nabil, medikuntzako gauzetan ere bai, eta genero alborapena aztertzen ere hasi geha azken urtetan. Orduan, ematekizu ikerketak ere, alor ezberdinetatik pixkate hartzeko, hori politia da. Egia da, informatikan mundua oso maskulinizatua dagoela gaur egun. Gure klaseak behiratu baino ez dago, ikasle gehienak mutilak dira, gizonak dira. Baina ni informatikari bezala eta irakasle bezala ez, hori irakasten nahi materian igual sakonago sartuta, gauza batzuta eta hola, eta esan duzu. Ez dago arrazoi objektiborik hori horrela izateko. Informatikan ikaste ditugun gauzak edo hola gero lanbide bezala programatu behar baldin badegu ere, hor, lantzen diren gaitasunak ez dira bate maskulinizatuak izan daitezken horiek, ez? Guri arazo bat emate digute askotan, eta emar duguna arazo hori soluzio informatiko bat, baina soluzio bat eman, ez da? Hori nola ebatziko genuke eta lehenengo emar duguna eta hori txikitu eta hori pentsau eta oso pazientzia behar da asko hausnartu eta gero gainera dazkeun arazo horiek kasu ezberdinetako daude, ingenieritza munduko arazo pilo bat, baina arazo sozialak ere bai. Gu ikerketan arirean azkeneko proiektutako oso polit batzu ja, zeinu hizkuntzen itzulpen automatikoa nahi geha, impacto sozial handia eukidezaketen gauzak dira, eta ikerketa munduan bakarrik, egunerokoan garatzen diren aplikazioak, web aplikazioak, lanetarik horrek kriston eragina auka gizartean.
edo zein motatakoa dela. Ez, eta orduan, behar deguna, horrenbesteko eragin eukita gizartan gero, behar deguna da, bai neskak eta bai mutilak danak hurbiltzea informatikan mundura. Hurrengo belaunaldiko neska gaztei esango nieke, beldurrik ez eukitzeko, probatzeko aukera bat emateko informatikari ere bai. Ez pentsatzeko mundu maskulinizatua dela, egia da klasean momentu hontan neska gutxiago daudela mutilak baino, baina horrek ez du ezer esan nahi. Nik ikasi nunean bi neska egunden, bi hiru geunden klasean, eta oso ondo pasa nuen klasean ere bai, eta lagun oso onak ditute karreratik, eta bueno, hemen gelditu naiz, zerbaiten erakusle da hori, eta beldurrik ez eukitzeko, probatzeko, saiatzeko eta ez bazai gustatzen beti dagoela aldatzeko aukera ere. Lora ditu zidanean, dardarka jarri nintzen, enun inondik inoa espero, jokoz kanpo, utzi nau pixka bat, emozio handiarekin, ez, batez ere aukera matulako ikustarazteko, ez, profila hau ez dela hain bakana, bagaude de xente. Eta netzako saririk handiena izan zen lehenengo edizio horretan ustez lauzpabost aurkeztuko ginela eta 20 piku eskaera gontzianean orduan, bueno, hori izan zen saririk ederrena. Aurten ez aurkeztekotan egon nintzen zen, bueno, badaude hautagai pilo bat eta hori da benetan inporta duena. Eskerrik asko. Ze polita. Bueno, eskerrak eman nahiko nizkioke bereziki hola txarbela itzi, berak insistitu zian pilo bat aurkezteko, eta Xabier Arregiri bere gomendio gutunagatik, eta bueno, nere lankide izan diren guztiei giro apartori gabe ez balitzen nintzakelako hemen egongo. Egunon guztioi. Eta, bueno, lehenik maikideak agurtu nahiko nituzke, eta baita ere eskertu Gladys saria 3. edizioari ekiteagatik, eta, bueno, aurrera egiteagatik. Emakumeak zientzian eta teknologian duten presentzia eta duten ikusgarritasuna bultzatzeko ertz askotatik egin behar da lana. Izan ere, hainbat faktorek eragiten baitute emakumeak zientzian askotan ikusezinak izatea. Gladys saria bada tresna bat mundu teknologikoan emakumezkoen erreferente berriak sortzeko eta ikusgarritasuna bultzatzeko. Erreferenteak falta zaizkie egungo emakume gaztei mundu honetan, eta ez emakume zientzialariarik ez dagoelako. Baizik eta daudenak ez dituztelako ikusten. Sari honek ikusgarritasuna ematen die emakume zientzialariei. Eta gizarte honek behar duen zerbait da, zalantzari gabe, eta horregatik eskerrak eman nahi dizkiet sariaren bultzatzaile eta laguntzaileei. Eta horregatik ere, emakundek bat egiten du ekimen honekin. Ikusgarritasun hau ematea ezinbestekoa da. Batez ere oso garrantzitsua delako neska gaztek erreferenteak izatea zientziaren munduan. Hobeto esanda, garrantzitsua da erreferenteak izatea eremu eta alor guztietan. Sentitu dezaten nahi dutena izan daitezkela, eta ez dagoela generoak markaturiko mugarik euren etorkizuna aukeratzerakoan. Izan ere, ondo dakigu, estereotipoek itzelesko eragina daukatela norberak bere buruaz kontzeptuan. Eta emakumezkoek jasotzen dituzten aginduen artean, jasotzen dute zientzia eta teknologia mundua gehien bat gizonei dagokiela. Hau aldatu beharra dago. Neska eta mutilek, emakume eta gizonek askatasunez erabaki dezaten euren etorkizuna. Genero, rol eta estereotipoen eragina sentitu gabe. Es importante visibilizar a las mujeres que trabajan en el mundo de la ciencia y la tecnología para que las mujeres jóvenes tengan referentes que les animen a apostar por la ciencia. Y al mismo tiempo es importante que haya personas que se encarguen de animar a las mujeres a optar por carreras científicas. Como sabemos, son muchos los factores que influyen que menos chicas opten por carreras relacionadas con la ciencia y la tecnología.
Antes de llegar a ese punto en el que se eligen su carrera o sus estudios, ya han recibido muchos mensajes que les han hecho creer que tienen más capacidad para unos estudios que para otros y que hay terrenos que les corresponden más que otros. Creo que con este premio se está ayudando a la visibilización y al prestigio de las mujeres que trabajan en el mundo de la ciencia y la tecnología. Y creo que es algo imprescindible para que las nuevas generaciones de mujeres tengan referentes a las que imitar y para las condiciones de las mujeres que se dedican hoy a la ciencia. Felicito, por tanto, a las entidades e instituciones que impulsan esta iniciativa y les animo a que sigamos trabajando en equipo desde todos los ámbitos para que este camino se allane y para que todas las personas puedan decidir su futuro en libertad. Eta besterik gabe, eskerrik asko guztiei. Bueno, eskerrik asko prentsaurreko honetara etortzagatik. Espero dugu benetan hautagaitza asko egotea, eta lanketa handia egitea, eta hurrengo sarian ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko.